Berrogei pertsonak emanuela izena, eta ohar bezala esango dugu, bueno, bidea lehen urteko berdina oso. ¡Dale! Digo ezkerreta pikota. Bai, bakit betxa. Venga.
Unai Elizegi naiz, izatez jaioterri Zumarrakoa. Baina Gasteizen, lan historia dela eta Gasteizen bizigia. Eta hau aurreneko aldiz 2019 ninnon klasiko biziketakin. 3 plato, 7 pinoi egin, eta buka behin non. Behasainetik ateatan, izan 24 kilometro, gauza gutxi. Eta praka? Praka maiotipe, kamiseta errealekoa, eta esan okamente buka behin berdet, ostia bukau. Esan 24 kilometro, digo, ostia. Kotxe esko bakin bukau nien, biziketa esko bakin. Eta, jau bosgarren urtea, eta esan hau, dauket garrapauta. Eta aurten, oso ondo. Eta gustora, oso ondo, terrena oso ondo zeon. Eta ilusio kristona. Izatez, pentsatu ez, non pentsatzen. Aseran botella eroizain, lehenengo bueltan, eta horretik bosgarren pixkat atzeago, eta esan de, esakago. Baina pixkanak harrapo ditut, eta beraka jun naiz, horre alegiparen horrek kurse hortan, martxa indet, eta oain arte, iritsi arte. Tipo bat ez dakit izena, elektrikokin horrek izkitzan, esan dit gudipen egon, eta banekin iturri zola, eta esan dit, emango izut, neba zuartu gizu botegin, eta bete ingo izut, eta behai eskerra, porque bestela gudipen joan, gudipen. Eta berari eskerra, tragotxo bat hartzuago, pixkat rekuperatzeko, eta